Montarto mendia, Kataluniako Pirineoetako mendi ezagunenetako bat, liluragarri ageri da bere forma sendoetan. Gure lagunek hegoaldeko isurialdetik igotzea erabaki dute gailurreraino Boi Aranetik gora. Kirol berri batez baliatuko dira beheranzkoan. Gaur egungo eski modernoaren aitzindaria den Telemarkeko eskia zalegia. Eski hauekin mendiko eskiekin bezalatsu igotzen da. Beheranzkoan sortzen da ordea zailtasuna. Biraketa eder baina korapilatxua egin behar izaten baita. Eski modernoaren jatorria Telemark delakoa da. Gaur egun gutxiengo batek egiten duen kirola da. Baina aldi berean esan beharra dago kirol honetan jardutenak pertsonak grinatuak direla. Gaur bertan deskubrituko dugu. Boi Aranetik Montardo mendila igoko dugu eta Pirineoetako tokirik lakutarrenean geldiunea egingo dugu. Bai. Ribagorzako eskualde Lleidatarrean dagoen Boi Aranetik igarotzerakoan, begiak liluratuta geratzen zaizkigu San Clemente Tauleko eliza ikusterakoan. 12. mendean eraikia, estilo erromaniko kataluniarraren bitxirik preziatuena da. Boiko Arana nabarmen estutzen da bere azken kilometroetan. Olatz Andoni eta Pello, Caldas de Boiraino eramango dituen bidean barrena abiatu dira. Ara iritsi ondoren, asfaltatutako pista batetik Kaballerseko urtegiaren oineraino iritsiko dira. Berehala topatu genuen lehen zailtasuna. Azken egunetan izandako haize bolada biziek, zuhaitz bat bota zuten errepidearen erdian, eta antxe zapustu ziren Kaballerseko urtegira autoz jarraitzeko asmoak. Horrela beraz, autoan utzi eta igoerarako prestatzen hasi ginen. Gure lehen etapan, 3 ordu laurden gehiago erabili behar izatea, etzen, egia esan, arazo handiegia ere. Nahiago baitugu oinez egiteko bideon bat, soberako pista baino. Une honetan eguraldia zen gure kezka nagusia. Ezkenekien jipoitzen gintuen haizeak, mendien gainean ikusten genituen odeiak, ekarriko ote zituen, ala zerua urdinduko ote zigun. Urtegi zoztu honen ertzak elurrez estalita daude, baina nahiago dugu oinez joan. Eskiak beste aldeko ertzera iristean jarriko ditugu. Haizeak gogor jarraitzen du, baina odeiak zerua hartzen hasi dira eta lur marutak ere erori zaizkigu. Pirineoetan ez dago eguraldia erraz iragartzearik. Eskiak ipintzea erabaki dugu. Bentosei Kalbeiko mendiaterpera eskiak jantzita igoko gara. Gure adiskideek eskietan ipini dituzten fokalarruen laguntzaz jarraitzen dute gorantz. Riu Negreren uharraren ubideari jarraituz, hurrengo aintzirara iritsiko dira. Estain Negre izenekora. Han haizea lasaitu da eta zerua garbitzen hasiko da. Aintzira honen gainean, behatoki zoragarri batean, Joan Bentosai Kalbeleko mendiaterpea dago. Mikel aterpeko guarda, gure adiskideen zaintzegoen. Telemarkeko espezialista dugu bera, eta eski espezialitate hau zertan datzan azalduko ziela agindu zien. ¿Qué tal? ¿Cómo han atachado el Telemark? Bueno, la puixada molt bé, però falta la baixada encara. Ara practicam una mica i ho agafeu ràpid, això. Sí, home, sí. No ho sé. Orduan ze jongo gehan, praktikatzea pixka bat, aldapa hortara? Andoni, gainzera, nikoren gaskantzagoaz. Venga. Ja, beti bazkaltzea, venga. Venga, guazan. Sondre Norheim, 1825 Norvegiako Telemarkeko eskualdean jaiozena izan zen biraketa teknika berri bat asmatu zuena. Ordu arte lanerako eta batetik bestera joateko tresnak ziren eskiak. Lehiaketak ugaltzen hasi ziren iparraldeko eremu haietan ordea. Sondrek txundituta utzi zituen guztiak bere estilo bereziarekin. Eski bat bestea baino aurrerago ipintzen zuen eta belaunak makurtzen zituen tinko eta oreka galdu gabe jarraituz aurrera. Mende honen hasieran, Kataluniako Pirineoetan hasi ziren jadanik teknika honetaz baliatzen. Ernest Hemingway edo Fidel Castro bera ere ibiliak dira eskimota honetan.
Pello eta Andoni bezalako beste ezain ospetsuak ere saiatzen dira eskimota honetaz baliatzen, eta Mikel eta Mark bere adiskidea prest daude dakitena erakusteko. Alpinoan, barneko eskia da mendikoa aurreratua doana, eta pisua kanpoko eskiaren gainean doa. Telemarken alderantziz egiten da, barneko eskia atzeratu egiten da eta malda handieneko lerroa igarotzerakoan, pisua kanpoko eskiaren gainean ezartzen da eta barnekoa atzeratu egiten da. Makurtzerakoan, behatzekin eskia zanpatzen duzu. Presio hori nahitaezkoa da. Kanpokoa luzatu eta barnekoa tolestu, ados? Luzatu eta tolestu. Hori da, ederki, oso ondo. Tolestu eta atzeratu. Teoriaren ondoren, saiatzeko unea iritsi da. Gure adiskideak biraketa berrira ohitzen saiatzen dira. Telemarkeko eskiaren espezialitateetako bat, zailena zalantzari gabe jauzia da. Ez ustekoak hartzeko apartekoa. Risa de malicia. De malvado. Beste jauzi banaido. Egindako alegina eta telemarkeko istorioak direlata, olatz loak hartuta geratu da amets harrigarri batean. Gehiago behar denik, Venga, Tari. Olatz? Natu? Uiz, zinalotan? Ametxetan igual. Bai, logeratu naiz. Zer du da? Behandu da, Jaia, saia. Venga, guazen aterpera. Andonik eta Pellok lehen alditik hartu eta orain aldira ekarri dute. Afaldu eta goiz oheratu behar dute, bihar goizean goiz jaiki eta Montartora igotzeko. Goiz irten gara terpetik. Inguruko iziltasuna dela eta ilargiko eremuan gaudela ematen du. Estain de Trebesainera iristerakoan, egun sentiko argiak aintzira izoztuaren inguruko ikuspegi zoragarria gozatzeko aukera ematen dugu. Montartoren oinera hurbiltzeko zeharkatzen dugun aintziren ibilbidea, edozein oinezkok egiteko modukoa da. Jatorri glaziarreko aintzira sare ederrean barrena joango gara. Olatz zeharkaldiko eskiekin, eta Andoni eta Pello telemarkekoekin Montartoaren oinerantz doaz. Urrengo aintziratik hurbil, Estain de Monjes izenekotik Montartoren gailurra begien bistan dago. Betin Montarto erdi ezkutatuta. Monjesko gailurrak eman dio zeharkatu beharko duten urrengo aintzira izoztuari izena. Urrengo pasabidea, Oela Krestada mendilepoa izango da. Han Markek aterpera itzuli aurretik, gure adiskidei mendira nondik igo behar duten adieraziko die. Eguzkia lagundugula, Montartoren oinera garamatzaten azken malda gogorrak igotzen hasi gara. Aleginak merezi izan du. Lepo honetan daukagun ikuspegia zoragarria da. Mikelek, Kataluniako Pirineoak ederki ezagutzen dituenez, ikus ditzakegun gailur guztien izena adierazten digu. Zeruaren garbiari esker, Montbalier, Pic d'Estat, Pic de Bassiviers, Ribereta, Col de Caldes, Punta Llucia, Colomers, Contraix, Como les Vienes, Punta Alta, Como Loforno eta Besi berriak ikus ditzakegu. Egindako aleginaren ondoren eta oraindik egin beharrekoa delata, gure lagunek indarra berritzeko erabakia hartu dute. Orain artean ibilaldiak ez du zailtasun handirik izan.
Hemendik aurrerako arriskua dela eta, olatzek kranpoiak ezarriko ditu. Montartoren maldetan mendiko botarik onenek ere irrist egiten dute. Andonik eta Pellok Mikelen urratsei jarraitzea erabaki dute telemarkeko eskiak jantzita. Pellok ez du esperientzia handirik, buru gogorra izaki ordea. Mendian gora eginela bere mugez jabetu da, eta eskiak alde batera uztea erabaki du azkenean. Andoni goraino igoko da eskietan, zeharkaldiko eskian zaildutako mendizalea baitugu. Olatz berriz, oso aldapa malkorra izaki zalantzak hartuta dago. Ezagutzen du gailurrera iristeak ematen duen gozamena, baina ez du gorakoan ustekabekorik izan nahi. Sokaren laguntzari esker, seguruago dago eta jarraitzea erabaki du. Mendian, neguan bereziki, erni ibili beharra dago. Edonon ager baiteiteke arriskua. Andoneri gertatutakoa dugu horren adierazgarri. Zorionez, ustekabeko txiki bat besterik ez da izan, eta txantxa gisa hartu dugu. Andonik eta Mikelek, beren telemarkeko eskiekin biraketa zabalak egiten dituzten bitartean, Olatzek eta biok biderik zuzenena eta seguruena hartu dugu. Aurrera egin ahala, elurretan eskailera modukoak zulatuz. Ez dago presarik, eguraldi ederra dugu eta gailurra hortze dago. Eta goian, gogoan gordetzeko moduko ikuspegia izango dugulakoan gaude. Nire dizkidei begira nagoela, gravitatearen legeari muzin egiten diotela esango nuke. Montartoren gailurrerako bidean dauden elurrezko ertz fin eta ederretan. Elkartu eta gailurrera batera igotzeko toki egokia dugu hause. Hormigoizko zutabe batek gorenean gaudela adierazten digu. Beherako bidea hartu aurretik, une hau gozatu nahi du. Bentosai kalbeleko aterpetik gorako bidea hartuz, edo Balartieseko haraneko era restankako aterpetik gorakoari jarraituz ere, Montartoa Kataluniako Pirinioetako gailurrik bisitatuenetakoa da. Igotzerakoan ikusten den paisaje ederrak eta beste gailurren artean bakan agertzeak nortasun berezia ematen diote. Pellok aurreko ibilaldietako helburuak aurkitu ditu, Aneto eta Maladeta. Mikel berriz, elurrukigabeak zeharkatzeko irrikaz dago eta eskietatik fokalarruak kentzen hasi da. Olatzek eta Pellok bitartean, nahiago dute atseden hartu eta ikuspegia gozatu. Montartoa, Aiguestortes eta San Mauriziko Parke Nazionalaren azken zabalpenean barne hartu dute. Gaurkoa bezalako egun garbietan, Kataluniako inguru honetako mendi eta gailurra asko ikus daitezke. Sasoi honetan izotzez eta elurrez estalita dauden aintziren eremua bezalaxe. Olatzek eta biok jaisten hastea erabaki dugu. Telemark zale talde batek igoera bera egin du, eta Andoni eta Mikelekin batera jaitziko dira zati batean bedere. Ni berago elkartuko natzaie, konfiantza gehiago nabari dudanean. Telemark zaleen taldeak jaitsierari ekiten dio Isurialde nagusirainoko lehen hurbilketan. Telemarkeko eskimotan jaioak dira guztiak. Amerikar bat eta bi frantziar ere etorri dira inguru hauetan gozatzera. Telemark zaleek eskiatzaile guztien artean klan edo talde modukoa osatzen dute. Filosofia berezi baten inguruan mugitzen dira. Laburbilduz esan ohi dutenez, orkatila aske, gogoa aske, eta talde berezia osatzen dutela pentsatzen dute. Pistaren batean elkarrekin topatuzkero eta elkar ezagutzen ez duten arren ere, elkarrekin jaitsiko dira. Gutxi dira oraindik, baina ondo moldatzen dira.
Andoni gainerako eskiatzaileen bideari jarraitzen saiatzen da. Mendiko eskiekin oso trebea denez, askotan lortzen du telemarkeko biraketa berezi hori egitea. Olatzek Monje zeintzire ingururaino oinez joatea erabaki du, han elkartuko gara guztio. Nik nola jaitsi diren ikusi eta gero telemark zaleekin elkartzea erabaki dut. Ipari Zurialdeko Elur Birjinian behera jaiztekotan daudenean. Berehala konturatzen naiz ordea, ni ez naizela taldeari jarraitzeko gai. Eta begiratzearekin nahikoa izango dudala erabaki dut. Pic de Monjes eta bere izena eman dion aintzirak, ikuspegi zoragarria eskaintzen diote Olatzi. Nahiago izan du lasai-lasai oinez jaitsi, eta presarik gabe mendiaren ederraz gozatu. Bitartean, Andonik eta Pellok Mikelekin batera, beren adiskide telemarkzaleak Elur Birjiniaz gozatzen utzi dituzte, eta igo diren bide beretik jaisten hasi dira. Andoni ahalegin handia egiten ari da biraketako estiloa hobetzeko. Saioaren ordaina handia da ordea. Pellok aspaldi eman du amore eta alduen bezala ari da jaisten. Mikel bere estilo bikainaz, gure bilagunen aurretik ari da jaisten gidari gisa. Telemarkeko biraketak halako batean behera egin zuen, eta Kristiania deitutako biraketa izan zen nagusitu zena. Eski alpinoan erabiltzen dena eta guztiok ezagutzen duguna, hain zuzen ere. Alpeetako malda handietan telemarkekoa baino biraketa erosoagoa behartzen, eta halaxe sortu zen biraketa berria. Arrastreak eta teleaukiak sortu zirenean, etzegoen jada maldak igotzeko orkatila askearen eta fokalarruen beharrik maldak igotzeko. 70ko hamarkadako hasieran, Koloradoko eskipista bateko 5 eski irakaslek lehen eskiatzaileei buruzko liburu bat irakurri zuten. Eta argazkietan ikusitakoaren arabera, jaitsieretan estilo hura imitatzen saiatu ziren. Telemark estiloaren aurkikuntza izan zen.
Gaur egun Estatu Batuetako salbamendu taldeen 70%ek telemarkeko eskiak erabiltzen dituzte batetik bestera joateko. Eta Norvegian, eskiatzaileen 40% telemarkeko eskie zibiltzen dira. Lehiaketetan, slalom, zeharkaldi eta jauzi probak egiten dira. Telemarkeko biraketa elurretara erori gabe egitea lortzen ez dudanez, ezagutzen dudan betiko biraketa mota egiten saiatzen naiz. Telemarkeko biraketaren sentsazioaz gozatzea lortzen duenak ezin omen du gero alde batera utzi. Datorren eguan ikasi beharko dut. Orain, nahikoa dut aterpera salbu iristearekin. Eta azkenik, elkarrekin dira berriz ere gure adiskideak. Olatz oinez jeitsi bada ere, mendiaz bere adiskideak bezain bat edo gehiago ere gozatu duela esan dezakegu. Bueno, ya. ¿Hacemos pastel? ¿La pavera? Bai. Te lo has comido todo, ¿no? Supongo, no nos has dejado nada. Nada. Vaya, hombre, ya no suponía. Orain Pirinioetako kokaleku egokienetakoa eta ederrenetakoa duen Bentosai kalbeleko aterpera jaitsiko dira. Bizi izan dituzen esperientziak elkarri adieraztera. Aintziretan barrena egin behar duten bidea leuna da. Ziur urteko beste sasoiren batean ere itzuliko direla. Aintzirak izozpean ezkutaturik ez daudenean, eta elurrak Aigu Estortes eta San Mauriziko Parke Nazional hau estaltzen ez duenean. Pic de Travesain, Contrails, Com a l'Espada, Estañ Negre, Com a l'Oforno, Besi Berriak, Pa de Sucre, Monjes eta Montarto, hementxe egongo dira gure adiskideak noiz etorriko zain.